dezagun. Ez dut nik dantzatu nahi, ez alda ezagun. Dantza dezagun baina, soilik mingainekin. Oskar zer egin nahiko, zenuke nerekin. Tangoa dantzatzen da, oso pegatuta. Horregatik naukazu, pixkat kezkatuta. Zu dantzatzea ez da, aurrak ekartzea. Baina kostatzen zaigu, hortazo hartzea. Gertutasunak dauzka, bai aukera pila. Baina ni mutila naiz, ta zure mutila. Baina ni gorputza naiz, ta zure gorputza. Orduan arazoa da kultural hutsa. Begiratu tangoa nola dantzatzen den. Gertu albezain gertu, orain eta hemen. Baino zartu eta bihurtu mikrooin. Barruan puzten zaigu, horren beste pozoin. Hainik esaten dut baina, gero ez naiz atrebitzen. Bai nire olakotan, erori oinintzen. Hemen ezagutuko zen, agarrauan garaia. Jendea hortarako, gaztea badaia. Igual izango ziren, diskotekan lentak. Horrelakoak ziren, haien berriketak. Lehenago zegon orain baino, normalizatuago. Gaur egun dantzatu oi, duenik ez dago. Gaur egun dena dantzatzen dute, patxanga ta reggaeton. Ta esponente onena, izan liteke jon. Bueno, nila da nik ez dakit zer galdetu. Neri egin zaidazu, beharraina leku. Oskar joaten altzara, zu diskotekara. Hemen hile zuriak, jairten zaizkit ara. Horrek esan nahi aldu, lehen joaten zinela. Bai, ta igual aitona, deituko naute honela. Ta gustoko alduzu, asko dantzatzea. Jartzen banaiz, asten naiz, eroen antzea. Bestek zesango duten, inporta aldizu. Hemen zeinez garaba, esamezen izu. Eroaren itxura, hartuko dizute. Hemen asmatu duten koreografia, kopiatu nahi nuke.
horie izan daiteke Kriston exitoa. Bada ez bada garatu nahi dut asuntoa. Imagina dezaket dantzatzen Riana. Horrela asmatu zen txokolateroana. Hori denaiko kanta zarra ez ote da. Noiz iritsiko te da modaz pasatzera. Seinale ona litzake hau desagertzea. Bitartean komeni da dantzatzen lertzea. Hobe dugu hurbildu berriro tangora. Naiz eta rokeroak dabiltzan gustora. Nekatzen dabiltzala hasi naiz susmatzen. Erazku pixkanaka urrengora guazen.